gaurkoan Gernikara egindako bisitak zer esan eman du Bizkaiko herriko kaleetan barrena. Felipe Borboikoa, Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariarekin batera, Frank-Walter Steinmeier Alemaniako presidentearekin bildu da Gernikako hilerrian. Bertan, Steinmeierrek 1937ko bonbardaketan hildakoi omenaldia egin die eta gertakari honek bakea, askatasuna eta giza eskubideak defendatzeko balio duela azpimarratu du. Bien bitartean, kaleetan protestak aritu da jendea erregeren presentzia zela eta. EH Bilduk bere aldetik Alemaniako presidentearen bisita eskertu du, baina Felipe VI frankismoaren oinordeko dela deitoratu. Euskal Herriko 15 eragile Ginea Bisautik atera ezinik daude herrialdeko militar talde batek estatu kolpea eman ostean. Ekinbide Donostiako suhiltzaileak eta Nafarroako Ayuda Kontenedores gobernuz kanpoko erakundetako kideak dira. Asteazkenean eman zuten kolpea, pasaden igandean hauteskundeak jazo ostean. Horren ondorioz, Ginea Bisauko mugak eta aire eremua itxita daude oraingoz, baina ekintzailetako batek berriari jakinarazitakoaren arabera, normaltasuna itzuli dela esan dute eta beraz muga zeharkatzeko saiakera egingo dutela iste. Datorren urtean, bataz besteko Hego Euskal Herriko pentsioak 53 euro igoko dira, ostiral honetan jakinarazitakoaren arabera. Inflazioa 2,7% izango dela aurreikusi dute eta beraz horren arabera moldatuko dute pentsionisten ordainsarien zenbatekoa. Honen ondorioz, bataz besteko pentsioa 1.641 eurokoa izango da. Erretiro pentsioen bataz bestekoa 1.858 eurora arte igoko da eta gehieneko pentsioa berriz 3.355 eurora iritsiko da. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 28ko albistegira. Frank-Walter Steinmeier Alemaniako presidenteak Gernikara egin du bisita 1937ko bonbardaketan hildakoi omenaldia egiteko. Espainiako erregearekin batera egin du bisita ordea eta horrek zer esana sortu du kaleetan barrena. Hautsak arrotu ditu Espainiako errege Felipe VIak ostiral honetan Gernikara egin duen bisitak. Horren erakusgarri Bart Ernaik deitutako mobilizazio jendetsua. Nora eta Gernikera, frankistan agindupien bombardatu eta kiskalitxe izan zen herrire. Felipe VI Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariarekin eta Frank-Walter Steinmeier Alemaniako presidentearekin elkartu da Gernikako hilerrian bonbardaketan hil zituzten biktimei omenaldia egiteko. Lore eskaintza eta minutuko isilunea egin dute ekitaldi solemnean eta handik Gernikako bakearen museora abiatu dira eta Alemaniako estatuburua bonbardaketatik bizirik atera ziren bi emakumerekin batu da, Kruzita Etxabe eta Mari Carmen Agirrerekin. Era berean aitortu du alemaniarrek krimen larriak egin zituztela Gernikan eta izugarrikeriak eta doluak bizirik dirautela egun oraindik euskal familia askotan eta barkamenare eskatu du bonbardaketagatik. Deutschland weiß seine historische Verantwortung. Wir bekennen uns dazu und wir fühlen die Verpflichtung, heute für Frieden, Demokratie und gegen Gewalt einzutreten. EH Bilduk bere aldetik iragarri duenez, Alemaniako presidentearen keinua ospatzen badu ere, ez du ordea batekin ekitaldiarekin eta mobilizazioa deitu du eguerdian Gernikan bertan, Felipe Borboikoaren presentzia salatu eta bereziki mingarria dela adierazteko. El franquismo y Franco, que incluso después de muerto dejó todo atado y bien atado, es responsable de lo que ocurrió aquí. Y sus herederos hoy son Felipe VI y el bloque reaccionario formado por el PP y Vox. Bestelako euskal alderdien ordezkariak Gernikan izan dira. Asko eskertzen dugu, azkenian Alemaniako presidentearen bizita eta batez bere egingo dauen ekintza, barkamena eskatzearena, aspaldian eskatutako azan, egia esan, apurtxukat berandu gertatuko da, baina eskertzekoa da. Baita Espainiako gobernuko eta Europar Batasunekoak ere. Azkenaldian, arrabotsa sortu du poliziaren jardunaren eta gomazko piloten inguruko eztabaidak. Publiko egin diren kasu nabarmenenak honakoek dira.
Rosa Zarra, Inigo Kabaka, Xuar Pazos, Amaia Zabarte, Iker Arana eta Aritz Ibarra. Ikus dezagun jarraian, modelo polizialaren inguruan, Amaikan egindako erreportaje analizia. Ertzaintzak pilotakadak eman zizkiela salatu duten pertsonen hainbat kasu dokumentatu dira azken urteotan, eta eztabaida politikoa piztu da ertzaintzaren modelo polizialaren inguruan. Argitara atera diren kasu nabarmenenak honako hauek dira. Rosa Zarra 1985ean hil zen, ertzaintzaren eskuartze baten jasandako pilotakada batek eragindako zaurien ondorioz. Bada 30 urteren ostean Eusko Jaurlaritzako poliziaren biktimen balorazio batzordeak aitortu du kolpe horrek eraginda hil zela. Ertzaintzaren biktima gisa ofizialki aitortu duten lehena eta bakarra da Rosa Zarra. Oraintsu Donostiako udalak omenezko plaka bat jarri dio. 2012an Inigo Kabakas atletiken partidaren ostean izandako istiluetan buruan jaso zuen ertzaintzaren gomazko pilotaren tiro baten ondorioz hil zen. 2024ko Tolosako inauterietan berriz, Xuar Pazosek foam jaurtigailu baten kolpea jaso zuen eta ikusmen galera handia izan zuen, nahiz eta ertzaintzak berez gerritik bera jaurti behar dituen foamak. Auzia itxi zuen epaileak, ondorioz sendiak elegita jarri eta Gipuzkoako auzitegiak berriro irekitzeko agindu zuen. Bada auzia berriro irekita lehen aldiz deklaratu du epaitegian Xuar Pazos gazteak. Iazko Tolosako inauterietan ertzaintzak zauritu zuela berretsi du. Protokoloa bete ote zen argitu eta epaiketara iristea familiaren helburua. Hemen eztabaidatu behar dana da, ea poliziak antidisturbios materiala erabili zuenean, behar bezala erabili ote zuen. Legea kunplituz erabili ote zuen. Behartzen distantzian bota ote zuen. Behartzuen alturan bota ote zuen. Hori da eztabaidatu behar dana. Eta ertzaintza bat epaitu behar baldin bada, epaitu behar da beste edozein pertsona epaitzen den bezala. Gaizki duzunean, onartu behar da, pertsonarrek gaizki jokatu dula, eta horren kontra ardura batzuk hartzea. Poliziaren kontrol eta gardentasun batzordea jakinarazi du, auziaren inguruko ikerketa amaituta, ertzaintzak arma eta jaurtigaien erabilera arautzen duen protokolo aldatu zuela. Juan Luis Ibarra magistratu hoia gidatzen duen batzordeak legebiltzarran aurkeztutako txostenaren arabera, ertzaintzak gau hartan proportzionaltasun printzipioa errespetatu zuen, baina ez ahalik eta min edo ondorio arinenak eragiteko printzipioa. Miren Ortubai poliziaren kontrol eta gardentasun batzordeko kideak azaldu duenez, operatiboaren arduradunek ez zuten zehaztu zein jaurtigailu erabili behar ziren, eta ertzainen min gehien eragiten dutenak erabili zituzten hasieratik. No se habían establecido previamente las pautas de utilización de los diversos proyectiles, por lo que se emplearon proyectiles de mayor lesividad en vez de recurrir primero a los de menos potencial lesivo. Ikerketa amaituta jaurtigailuen erabilera arautzen duen barne agindua aldatzeko gomendatu zion batzordeak segurtasun sailari eta honek gomendioa bete zuela adierazi du Ortubaik. Iazko martxoan ordea, Amaia Zabartek Realaren eta PSG-ren partidaren aurretik eginiko eskuartze polizial batean zaurilarrik jasan zituen. Bere abokatuaren arabera, foam jaurtigailu batek eragin zizkion lesioak. La sensación es que la jueza no le interesa llegar al final o que no está poniendo las ganas que creo que debería de poner, ¿no? En vez de haber agrupado todas las denuncias en el mismo caso y así saber pues si había 20 denuncias, lo que ha hecho ha sido poner individualmente. Entonces ella fue cerrando casos y no sabemos realmente cuántas personas afectadas había. Y ahora ha salido pues una tercera persona, esta chica recibió un proyectil en el cuello. En 2 años y medio, ¿cuántas personas han resultado heridas graves por impacto de proyectil en la cabeza? Creo que hay que analizarlo seriamente. Kasu honetan Juan Luis Ibarra magistratu hoiak dio gertatutakoa ikertzen ari zirela, ertzaintzaren barne arazoetarako buruzagitzak dokumentazioa bidaltzeko baldintzatza jarri zuela agintaritza judizial penala. Ibarraren arabera baina agintaritza judizialak ez zuen dokumentazio hori bidaltzeko inolako eragozpenik jarri. La comisión, al recibir el encargo de actuación, había comunicado a la respectiva autoridad judicial penal la finalidad de control externo deontológico del estudio que se nos había encomendado. Una comunicación que no dio lugar a la formulación en ninguno de los casos de ninguna objeción por parte de la autoridad judicial. Sin embargo, por la Jefatura de Asuntos Internos de la Ertzaintza se condicionó la remisión de la documentación solicitada a la obtención de una autorización expresa por parte de la autoridad judicial penal.
Aurtengo apirilean bestalde Iker Aranak Bilbon Errekaldeko gaztetxea usteko polizia operazioan joan jaurtigailu batek eragindako kolpearen ondorioz barrabil bat galdu zuen. Ertzainek fogan boladun pistolak gure begira jarri zituzten. Gu aurretik abisatu gabe. Gu lasai geuden, geldirik. Eta derrepentean, bat-bateko karga hasi eta eraso egin ziguten. Eraso azkarra, zuzena, neurririk gabekoa. Gehiagikeriaz, nagusikeriaz. Ez ginen ezer egiten ari. Ez genuen ezer egin. Ertzaintzaren karga polizial bat justifikatu ahal zuen. Eta azken kasua Falange Espainola Gasteizen egindako mobilizazioaren kontra protestan, Aritz Ibarrari ahoa txikitu eta masailezurra eutsi zion ertzaintzak gertutik botatako foam pilotaka batek, eta ebakuntza egin behar izan zioten. Gainera, ikusten duan jarrera gaitik, irudia daude, publiko egin da, oso ongi zabaldu da, eta hala eta guztiz Eusko Jaurlaritzak ez du inolako ardurarik hartu bere gain, eta ikerketa bat zabalduko dugula eta beste, eta beraiek erabilitako bortxa neurrigabearen ardurarik ez dute hartu nahi, horren borondaterik ez dut ikusi. Niri hori gertatu zait, eta orain bortxaren kondena egiten ari den politikari guzti hauek, eta oraindik ez dut haien inolako komunikazioari jaso, ez dira nirekin harremanetan jarri. Nirekin harremanetan jarri diren bakarrak izan dira ertzaintzak esateko ni ere ikertua izaten ari naizela. Kasu hauek guztiek eztabaida eragin dute gizartean poliziaren jardunaren eta gomazko piloten inguruan. Ikusteko dago baina auzi hauek epaitegira iritsiko diren, herritar horiek indarkeria polizialaren biktima gisa aitortuko dituzten edo arduradunek erantzukizunak hartuko ote dituzten. Ostegun honetan gauzatu dute Hiriburun korrikaren 24. edizioko moda desfilea. Aurtengoa lehenengoz ekimen nazionala izan da. Korrikaren jantzien aurkezpen desfilea egin du ostegun honetan AEKak Hiriburun. Modeloak bilakatu dira koordinakundeko ikasle eta irakasleak, eta haiekin batera egon dira ere ikastolako haur eta gurasoak, musikariak eta kirolariak. Kamisetak, trikotak, galtzerdiak eta beste hainbat arropa prestatu ditu aurten AEKak 24. korrika dela eta. Helburua azaldu dutenez korrikaren euskara gara leloa ezagutaraztea da. Era berean betiko jantzi modelo atemporalak ikusgai izan dira. Jantziak eskuratzeko aukera egon da Lapurdin, baina edizio guztietan bezala, AEKak korrikaren denda ireki du Baionan, eta jakinarazi dute asteazken, ostegun, ostiral eta larunbatetan egongo dela zabalik. Bestalde, denda online ere badutela azaldu dute. Hainbat gizarte eragilek Donostiako Martuten auzoko Agustindarren Institutu Zarrean bizitzen dauden 111 pertsonen egungo egoera salatu dute ostiral honetan. Donostiako hainbat elkartek Martuteneko San Agustindarren etxegabetzea gaitzetsi dute. San Agustindarren Institutu Zarrean bizi diren 111 pertsonaren etxegabetzea agindu du epaile batek ostegun honetan. Hainbat elkartek haien desadostasuna adierazi dute eta gaur ostirala elkarretaratzea egin dute Martuteneko San Agustindarren Institutu Zarrean pertsona horientzako etxebizitza alternatibo bat eskatzeko. San Agustindarren Institutua 1959an eraiki zuten. Geroago lanbide heziketako zentru bat bihurtu zen eta 2003an erabiltzari utzi zioten. Ordutik hona, hainbat pertsona behin-behinean bizi izan dira 20.000 metro karratuko eraikin honetan. Orain epaile batek hala eskatuta pertsona guzti horiek etxegabetuko dituzte. Iaz, Gune Fundazioak eraikina erosi zuen hezkuntzara bideratzeko asmotan. Hortzadar lanbide heziketa zentrua ezartzea aurreikusi dute eta Donostiako udalaren eta Eusko Jaurlaritzaren babesa izango luke. Horrela, Hortzadarrek orain arteko bi egoitzak eraikin bakar batean uztartuko lituzke. Ibilgailuen mantentzea eta fabrikazio mekanikoa izango dira eskainiko diren ikasketa nagusienak. Salerosketa horren ondorioz bertan bizi diren 111 pertsona etxegabetzeko agindua eman du epaileak ostegun honetan. Donostiako hainbat elkartek erabaki honekiko desadostasuna adierazi dute eta elkarretaratzea egin dute ostiral honetan Agustindarren Institutu Zarrean eguerdiko 12etan.
Hiri eta landa eremuko 500 lagun bildu dira Gure Lurra kongresuan. Irekiera instituzionala Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusiak egin du, gure sustraiak atzo, gaur eta bihar lelopean. Hiri eta landa eremuko 500 pertsona bildu dituen Gure Lurra kongresuaren irekiera instituzionala egin du Eider Mendozak Gipuzkoako diputatu nagusiak. Gure sustraiak atzo, gaur eta bihar izenarekin aurkeztu du, eta topaketa honetan denboran zehar bidaiatuko dela azaldu du. Sustraiei, balio komunitarioei eta lehen sektorearen etorkizunari buruz hausnartzeko. Diputatu nagusiak baserritarren eta landa inguruneari lotutako pertsonen funtsezko ekarpena aldarrikatu du. Ziurtatu du ezin dela elikadura osasuntsua eta jasangarria bermatu, ezta natura zaindu ere, baserritarren, abeltzainen eta hartzainen partaidetzarik gabe. Mendozak gogora ekarri du herri txikien eta landa ingurunearen aldeko ahaleginek komunitate osoaren konpromisoa behar dutela. Era berean, argi utzi du ez dutela nahi herri txikiak eta baserriak egutegietan edota turista gidetan apain agertuko diren irudi bukolikoak izatea. Aldiz azpimarratu du herritarren bizileku eta lanleku ongizategune eta ekoizle izaten jarraitzen nahi dutela. Aurrera begira, elkarlana, berrikuntza, euskara eta naturaren zaintza dira komunitatean erroturik jarraitu behar dutenak, nabarmendu du diputatuak. Gauzak horrela, ezinbestekotzat jo du baserritarren lana laguntzea eta merezi duten aitortza soziala eta ekonomikoa ematea. Ekitaldian Iñaki Peruren aharri jasotzailea eta Izeta eta Zapiain sagardotegi familietako hainbat belaunaldi egon dira. Gipuzkoako historiari begirada zabala emanez eta identitate ohiturei eta balioei erreferentzia eginez. Ostean, baserrian aritzea erabaki duten Amaia eta Aitor Garmendiak sektorearen etorkizunari buruzko hausnarketa egin dute. Haiekin batera egon dira, besteak beste, Agirrezabal, baserriko Joseba Andueza, enpresan eta baserrian egiten duten lana baserritar misto profesional gisa uztartzen duena. Eta Einaut Urkola, trebatu programaren bidez beste baserri baten lekukoa hartuko duena. Eugenio Ibarzabal kazetari eta idazleak eman dio amaiera jardunaldiari. Hark landutako gaien azterketa sakona egin du, lurraldeaz eta sektoreaz duen ikuspegia eskainiz. Euskal Gehiengo sindikalak 18.000 sinaduratik gora entregatu ditu gaur Nafarroako parlamentuan gutxieneko soldata propioa egikarituko lukeen herri ekimen legegilearen alde. ELA, LAB, ESK, Steilas, Etxalde eta Iruk 18.316 sinadura bildu dituzten Nafarroan lanbide arteko gutxieneko soldata propio baten alde. Ostiral honetan entregatu dituzte firma guzti hauek Nafarroako parlamentuan aipaturiko ekimena babestuko duen herri ekimen legegilea martxan jartzeko asmoz. Bildutako kopuruak hirukoiztu egin du eskatutako gutxiengoa eta udako 3 hilabeteetan lortu dituzte. Argi utziz, Nafarroako langileriak bat egin duela Nafarroan gutxieneko soldata propio baten aldeko aldarrikapenarekin, ez? Neurri bat, pobreziari mugak ezarriko lizkiekena, prekarizazioa murriztuko lukeena eta aberastasuna modu egokiagoa batean banatzea ahalbidetuko lukeen neurri bat. Behin sinadurak entregatuta, parlamentuko talde guztiei boxi izan ezik bilera egiteko eskatu diete honek ahalbidetuko lukeen legearen tramitazioa martxan jar dezaten. Izan ere, sindikatuek gogoratu duten lez, egun indarrean dagoen Espainiar estatuko 1.184 euroko gutxieneko soldata ez da nahikoa Nafarroako errealitateari aurre egiteko. Hemen gauden sindikatuak lortu nahi duguna da Nafarroak gutxieneko soldata propioa edukitzea, horrekin kontziente garelako mesede ingo geniela lan merkatuan okerren dauden kolektiboa. Euskal Gehiengo sindikala osatzen duten erakundeek 2025 urtearen hasieran abiatu zuten Nafarroan gutxieneko soldata propioa egikaritzeko ekimena. Hasiera batean, hitzarmen profesionala sinatzen saiatu ziren UGT, Comisiones Obreras eta lurraldeko patronala den CNekin. Baina horretarako antolaturiko bilerara ere ez zirela bertaratu salatu dute. Bestalde, Maria Txibite Nafarroako presidenteak ere haiekin elkartzeari uko egin diola ere deitoratu dute. Helburu berarekin hasi zuten azaldu dutenez, Nafarroak gutxieneko soldata ezartzeko eskumena bereganatzea ekarriko lukeen herri ekimen legegilearen proiektua. Ostiral honetako sinaduren erregistroa egin ostean, eta behin alderdiei bilerak eskatuta, gizakatea osatuko dute datorren abenduaren 11an, goizeko 11etan, Nafarroako gobernuaren eta lurraldeko parlamentuaren artean. Hala, honen tramitazioa martxan jartzea espero dute.
Delirium Tremens oholtzara igoko da azkeneko aldiz larunbat honetan Bilbon. Azken kontzertu horren aurretik izan du taldeko abeslarekin hitz egiteko aukera Amaikak. Delirium Tremensek agur kontzertua eskainiko du datorren larunbatean Bilboko Santana 27 aretoan. Kontzertuaren bezperatan elkartu da Amaika, Andoni Basterretxea taldeko abeslariarekin. Hasi ginen diskoa grabatzen tanora. Esan gondun, grabateko diskoa, beste urte betetxo torrego eta gero jongo eta bale, guk usten dugu sekilo baten bueltia dela. Etorre ginen ondo pasatzeko asmuekin, ondo junta guzia, eta besterik gabe, agur. 1980an jaio eta 1981an estenatoketatik aldentza erabakituen taldeak. Eta 2019an itzuli ziren estenatokietara Inigo Muguruzazena omentzeko kontzertuan. 2022 urtean hor dago diskoa kaleratu zuten, eta Tanora 2024 urtean. Berriz bueltatzea bakarrik lehenko kanta joten eta hori aprobetxatuz, ez, negen duen beste zerbaitain, eta ordean izketan negen duen, eta zainen bali bueltauko ea, baina gozin lantzea, disko bat, kanta berri batzuk, eta disko berri sekin batea, kalea, beti lehenko kantakin ere bai, noski hori argi du. Eta gero azkenien, emontzigun astixa eta goguak bigarren bat eitziko. Inigo Muguruzaztenaren kontzertua izan zen taldea berriz elkartzeko aitzakia, eta kontzerturo gogoan izan dute. Mikel Katzeliz gurekin azanien joten, beti ikasio kantia aurkezten zuen, esaten esana zela neu gorriakin eta Inigo okio joten zuen kantore eta bain gurekin eta Inigo gabe. Gero bestalde batik egudako detaile bat nik dakate oparitxo bat entzian Inigok, bere gunean, olako kanpin txiki bat, eta beti pitzen eta presentador gainean, eta hor beti Inigo gurekin. Azken ibilbide honetan, taldeko abeslariak aitortu du, bere belaunaldiko jendea hurbildu dela batez ere beren emanaldietara, baina talde berriak ezagutzeko aukera ere izan dute. Neri gustatzen asko, eskabadura taldia gurekin jodona bolo batzuetan, bai jendia zelako edan, bai etxen duten musika eta zuzenian ematen duten atxio, asko guztuzat. Gurekin jolan beste talde bat ere gaztetxuak dena ondarrutarrak ere lehendikan guztoko nuen, oso gaztiak, baina eskintza oso politxa. Azken kontzertuan gonbidatu bereziak izango dituzte holtzan, eta beren kantuak joko dituzte urte hauetan emandako laguntza eskertzeko. Joko dugu gure zendiz baz, normala, moru bat esateko, eta gero dugu gonbidatuak, Roberto Mosso Saramako kantantia, euko dugu katu baldin badakua, euko dugu lortza jotekikua, eskerrak emateko gure jotekieko lagunai, lagun dut zuzun are guztia zio, eta gero aiora zean maiz, partzar solako gure azkenuko diskoen kanta baten kantatzen. Azken kontzertu izango den galdetuta, Basterretxeak ez du baztertu berriro ere elkartzea. Igual, 30 urte barru olako sarren egoitzen baten edo batzen bagea, zerbait egingo dugu. Agur da nahi. Gaurkoan, Aingura taldearen memoria borrokan abesterekin emango digu amaiera albistegiari. Gogoratu, Amikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Astelehenean izango gara berriro bueltan. Bien bitartean, asteburu ona pasa eta beste bat arte. Ezagertu arren, idatzi ofizialetan, beti egonda herri hontako, ahotan eta kaletan. Egia dago gure hitzetan, zein orbarako paretan, eta betiko geratuko da, memoriaren saretan, eta betiko geratuko da, memoriaren saretan. Odorezko lumazio
Eta oina beniko magalean kontatuko dugu izarra soi gure gainean. Eta oina beniko magalean abestuko dugu herriak ahaztuko ez zaituela. Eta oina beniko magalean kontatuko dugu izarra soi gure gainean. Eta oina beniko magalean abestuko dugu herriak ahaztuko ez zaituela.